Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean Argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mila esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about... Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Eskerrak motzak diren udako Summer Editioneko saio hauek, zeia 3 saio faxiste zizketan. Gizon zurikote hauen oporrak irudikatzen, hauei presentzia ematen, denbora eskaintzen. Nik ez dakizuk, baina nik ja gainezka egin dut, niri etzait beste faxista basartzen, kupoa beteta. Faxista artean genuen non aukeratu, Bai, baina nila nahore amets gaiztoekin uda hasteko ez du nahi amets gaiztoak egiten hasi. Bale, punto. Orduan faxista ez den norbait. Baina gizon zuri bat ala ere. Bai, hori bai. Hortik ez gara libratzen. Ez, baina faxismotik pixkat aldenduko gera, pixka konpensatzeko, ez? Venga. Eta hortarako joko dugu 1917ko udara, Errusiara. Txarren Errusiara, eta esan beharra dago jendea batzu behintzat ez zeudera oporretan. Uda horretan, Moskun ze urriko irautza komunista jokazela, hori baino hilabete gutxirenago, hainbat langile eta soldadu ere, ez? Errusiako behin-behineko gobernuaren aurka altxa ziren, uztailean. Uztaileko egunak izeneko matxinadan, boltxebikek ere parte hartu zuten, eta handik 3 hilabetera izango zen moduan, parte hartze zuten, eta baina parte hartze hori oso garrantzitsua izan zen. Baina, itxuraz alderdiaren buruzagien erantzuna nahiko zalantzatia eta kontraesankorra izan omen zen, udako istilu haietan eta matxinadak azkenean ez zuen aurrera egin. Jefea falta? Bai, porque atxamendua zuzendu eta bidera zezaken boltxebiken buru nagusia etzegoen hiriburuan. Ta nuntzegoen? Finlandian. Eta nortzen buru zagi hori Vladimir Ilich Ulyanov. Ta oporretan zegoen? Zegoen Finlandian oporretan, eta, Vladimir Ilich Ulyanov esan dugu, baina bere ez izenaz ezagunagoa da. Lenin? Hori da, jauna? Lenin jauna... Zema pegatzen dio Finlandian egotea, oporretan. Bai, ez da? Ez, Mussolini, Hitler... Bakoitzai pegatzen diona bai. Mussolini Italian, Hitler Alpetan. Bai. Franco Donostin. Eta, bai, Lenin Finlandian. Bai, baina aurreko 3 leku finko bat zeukaten, bigarren etxea zeukaten. Eta... Hau ibiltaria, Lenin ibiltaria. Bai, ibiltariagoa ikusiko dugunez. Eta esaten zu ez, Lenin oporretan ez balitz, uztaileko irautza zitzengo genuke urriko irautza zitzegin ordez? Agian. Auskalo. Franco, 1962an, Donostian hil balitz, atentatua hortan. Hori da, zertan zitzengo genuke, baina beste kontu bat izango zen. Eta kasu honetan bakarrik 3, bizpairu hilabeteko aldea dago. Eta da, hobeto gelditzen dela urria, ez dakit. Uztailan da guztua mundua gelditu egiten da, ez dira iraultza egiteko hilabeteak. Ez, Lenineko hori pentsatuko zuen. Ikasturte hasiera, iraila urria, hor iraultzak hobeto pegatzen du hor. Nik uste, ondo. Bai, azkenean Leninen oporreta zitze egiteko, jo dut 2008an Kanadako Carleton Unibertsitateko aditu batek, Carter Elwood izenekoak, orduan idatzi zuen ikerlan batean, artikulu batean, artikuluak izena zuen Lenin on Holiday edo Lenin oporretan. Another protester
Artikulu horren arabera, uztaileko matxinada hartan Lenin, boltxebikeen burua kanpoan izatea, etzen kasualitatea izan, ze boltxebike gehienek ez bezala, Leninek maiz hartzen zituen oporrak. Esan dugu, ez zeukala oporretako etxe finkorik, gure hiru faxistaek bezala. Eta Leninek egitezuna zen, leku askotara bidaiatzen zuela. Lekuak ezagutu, aberastu, kultura ezberdinak, ez? Diskurso hori izango zuen, bidaiatzeak, zure burua ezagutzeko aukera baten dizu. Bai, hori da. Baina nola ordaintzen zituen, ez? Bidaia horiek, hori da. Eta bai eta asmatu. Bai. Artikuluak idatzita. Bai. Elbudek zionez batetik, bere artikuluen truke lortzen zuen diruari esker. Benetan, Argia ez da bidean, ahore. Ez. Beste nomaiten egin beharko dugu lana. Bueno, ez, egia da, justu, zuketan nik idatzitakoak beste inunere ez dakizen bat ordainduko dizkigute, baina, jendeak artikuluak idazte, bere oporrak finantzatzen baditu. Ikusi dugu, Mussoliniren kasuan ere beste hipotesi batzuk bazeudela, ziur aski realistagoak. Eta kasu hontan, egia da, bere artikuluen truke dirua jasotzen zuela Leninek, baina beste elementu bat ere kontan hartu behar da, eta da, Leninek bere familia behintzat dirua bazuela. Familia nahiko aberatzeko semea zen, esango nuke noblezia txikiko kidea zela, ez? Gero bere ideologiarekin kontrasanea, baina gauza horiek gertatzen dira. Eta horregatik, familia honekoa izanik, Leninek oporraldi egite zituen maiz, eta gaina oporraldi luzeak. Bareziki, 1917 baino lehen, hau da, boterea lortu baino lehen, baina 1917ko irautza eta gero ere, lanpetuago zegoen arren, logikoki, opor laburragoi ere etzienuko egin eta ateratzen zen. Opor zalea. Bai. Bizizalea. Bai. Baina bidaia beste estilo bada, esan dugu, hauek fasistara lasaiagoak zirela, eta nik Leninen oporrei, ez dakit, Euskaldun askoren oporren tankera hartzen diet. Bai, pixkat tank, bai. Furgoneta Kalifornia hartu, ez? Kirolarekin oso lotuta, ez? Mendia, kirola. Bai, ze bidaietan kirola egitea eta naturaz gozatzea gustatzen zitzaion, Lenini, bizikletan ibitzea, igeri egitea, eskalatzea, mendian ibitzea. Bai. Euskaldun prototipo mendizale bat, perfectamente. Oporre, atxeden hartzeko aukera ondirik etzeukan, plan horrekin, ez dakit aizan... Atxedena zertarako? Irautza prestatzen, ala zegama izkorri prestatzen. Bueno, ja oso... Triatlo, ja. Nahiko lotuta doaz, ja. Bai. Adibidez, 1904ko udan, kalkulatzen ustez 1970ko azala, 34 urte hola zituenean, emaztearekin batera ebiladi luzea egin zuen, eta ia Suitza erdia egin omen zuten oinez. Baina ala ere batzuetan oporraldi lasaiagoak ere egiten zituen, eta adibidez 2 urte lehenago, 1902an, Bretainara egin zuten bidaia, eta Leninek ia oporraldi osoa lorategian eserita itsasoari begira eman omen zuen. Haze kontrastea, ez? Bai. Osea, ez dakit, erdibideren batere egon liteke lorategian eserita egotetik triatloiak egitera, ez? Bai, tarteko zerbait ere. Baina igual konpensatzeko, ez? Urte batzutan lasaiagoa, eta beste batzutan adibidez Leninek berak 1907an kostaldera egindako bidaian, uste Rusiako kostaldean geratu zela, amari zera esan omen zion, jenderik eta lanik gabe alaxe egotea dut gustokoen. Eta ze bazekin. Ni erabat leninista.
nire burua, nire leninismoa aldarrikatzen dut, puntu hontan, erabat. Eta gaina da, turismo eredu bat, oso desagatzen ari dena, oso zaila dena, ez? Jenderik eta lanik. Eta lasai egoteko lanik hartu gabe, ez? Egotea. Produktibitateari lotu gabeko oporrak. Bai. Kontua da leninek etzuela kontrasanik ikusten, bere ideien eta oporren artean. Etorkizunean izango zituen borroka politikoei gogotsuago heltzeko bidea, ez? Ziren berarentzat bidaia horiek. Eta helbut, ez? Esan dugun ikerlariak esaten duenez, fisikoki eta mentalki ondo egonda buruzagi gisa lan hobea egingo zuela uste zuen. Nik asko eskertzen dizut Leninekin amaitzea saio hau, ze ja pixkat traumatizatzen etorren hontan, orain ja nere oporretara kontzientzia askoz lasaiagoarekin noa. Bai, ze berarentzat... Bai, Leninek hau esaten badu... Bai, berarentzat etzan ez fluxu kapitalista, ez eta ez gauza friboloa ere, ez? Askoz esakonagoa zen, eta etikoagoa oporretan juten. Apuntatuko dute esaldi hori nere kuadernutxoan. Bai, eta denontzat aholkua da, ez? Hemendik aurrera, berdin da, jun oporretaren edo zuen lekutara, hartu 1000 hegazkin, utzi karbono aztarna izugarria, erori konsumismoan, Leninek baimena ematen dizu. Yo quiero bailar